txiki eta egin zera. Izan zen manifestazioa, haixen izan, etorri ziren grisiek berdinetan etorri ziren. Eta Jose Luis Lizundia, lispetik aineketan. Neko eguaz, guarra zoiek atzien da. Baina ja 75 da. Baina, bezen izan dugu txarra Burgosko juizuz eta izan zen. Ordu detenidu zitu zen Aspe, Javi Aspe, detenidu ben Juan Mario Besaluze, orduan pilo bat detenidu. Guzkin uzulako harrapa ustan zen geu, bai. Ez gero nahi egan ebizan. Zeran ez bai guztie. Da grisiek jalean dolez, kanpo inparretan. Eta guratzen guarra zibilezkara potola bazala, ezkin uzen harrapa. Baina... Sako grazi? Bueno, grazi bai. Ontxe. Aina gabe ginen. Ni hartzen zinue de itxuzte, kornetin bat azemoten zilu zen orden de karga. Guarda zuilik iguel berro eta mar da. Kornetin bat hartzen den fusile kainoikik da kulatia zera. Joteren. Moton buruen... Nik orduen... Bilo pasan daban. Txekioteak ginen zerin manifestazioa. Nik ez da segurte izango zen, nik ez dan pabadeko temintxe, baina argi. Baina orduen zen maietzen bata. Konbokatori jeuen eskurdin manifestazioa. Da alondigi euen ondino. Da alondigi gogoratzen masaie aurrien euken olan. Plataforma bat. Onan aterpe moduan eta. Da gue eskurdine manifestazioa osasek eta antxe bazetan. Da hauen dana guarda zibilez beteta. Dana eusana, itxaute. Gero urte bene, aina dana antxe. Idikut? Zupatainak eta egin gendu euskarrako nahi materialen gola. Osatzen ere.